demagun irudi hauen egilea naiz eta. Demagun irudien ameslaria nazela. Idatzitako irudien ameslaria. Begiratzen dudala usteot. Irudi batek geldiarazten hau. Orrialdia izteot. Koloriak eta teksturak dardarkazten dira. Irudi jorduan, zentzugabe bilakatzen da, amestia galarazten gaitxun karga pisutxu bat bez. Irudi jokorduan, beste zentzu bat hartzen dabe. Gaztiak izateko eskubidia izango baleukelez. Baina ez zara irudi hoien egilea. Beste hauena baizik. Irudiarentzat primitiboa zen aro horretako argazkiak nostalgiaz begiratzen ditut. Ezer ez da primitiboa bere garaian. Eta aldi berean irudi guztiek badute zerbait primitiboa. Sortzen diren bakoitzean berriak direlako. Momentu horretan ez dute iraganik, ez da etorkizunik ere. Edo nola, aro digital honen hasieran sortu diren irudiak noizbait primitiboak izango dira. Nostalgiaz begiratuko dozuz.